Egunon, Bittor. Egunon. Bittor Hernández, Bizkaiko Esnea, Euskal Herriko Esnea kooperatiben koordinatzailea. Lehendabiziko galdera, Bittor. Noiz, nola eta zergatikan sortu ziren Euskal Herriko Esnea marka eta Bizkaiko Esnea marka? Bale, Bizkaia Esnea lehendabizi sortu zen, orain dela gutxi gora bera 12 urte, ez? Esne sektorean beti onda krisi ziklikoki eman dien krisiak, eta orain dela 12 urte gure esnea komerzializatzea pentsatu genuen. Hori sortu zen Bizkaia Esnea, eta amengo filosofiakin, kilometro zero eta esne kalitatearen inguruan, eta bero 2 urte gehiago pentsatu zen egitea Euskal Herri osoari begira beste marka bat, Euskal Herriko abeltzain guztiak bilduko zituena Euskal Herri Esnea. Jaio zen lehendabizi Bizkaia eta gero Euskal Herri Esnea. Eta Bittor, izatez denak zerate Bizkaitara, baina karrantzakoak, ez? Gehien batez? Bizkaia Esnea da karrantza baiarakuak, abeltzain guztiak, eta gero Euskal Herria Esnea nagusiki dira ere karrantzakoak, eta bertan esnea ontziatzeko harremana ditu hainbat abeltzainekin Euskal Herrikoak bere esnea ontziatzeko. Zeuekin batera. Adibidez hori, eskuetan daukazuen hori, ez? Hori, pixka diko gora, ez da ikusten gora hori? Hori, Gasteizen gozia dago, Euskal Herriko esnea hori, tetrabik hori zeuen esnea, Euskal Herriko esnea da, zeuen baserritarrekin ekoiztutako, ez? Hala da. Hau da Euskal Herri Esnea, guk saltzen dugu Euskal Herria osoan esne hau, herrialde guztietan, eta Bizkaian Bizkaia Esnea. Osa, Bizkaian Bizkaia Esnea, eta adibidez Donostian edo Iruñan edo Euskal Herria Esnea ikusiko. Iparraldeaino heltzen ga, eta bai. Eskerrik asko, Bittor. Eskerrik asko zuri.